Ia, iteu. Orain, txapelketa honetan nintzen lehenengo aldiz egingo dan ariketa torta, hortarako bitxikinei esango dio etortzeko. Joseba Otaegi eta Ander Goikoetxea. Segidilan egin beharko duzue, librean, minutu bateko iruna txanda. Eta Joseba, hasiko da. Segidilako lanean, has gaitezen jotakean, taldeko bitxikienak zeinen gauza, nabarmenak. Ara etxe orde, ezin dugu errex gorde, horretxek dauka bizkarra zabala eta eharra, zuke ez dauka zutxarra. Iskinan kazetariak, bisita du atariak, azpeitiko frontoian jarri dituzte goian. Naiz lehene izarraitzen, ni askotan izan naizen, olako jende pila, ezin da errespila. Gurrutxaga petoakin, hori jotarrak bai jakin. Segidilla, segidilla, hemen bikote abila, 83ko kosetxa, ona da naizta ez pentsa, honek badu aizkora, eta niortik kanpora, orain eskaieran bila, jendea mugidadila. Hemen dago Iñaki, odetxek asko daki, hor daude bertsolari, garai bateko irudi, hor Milan eta Jokin, hauek bai hauek jakin, eta bazen ba aurrera jende gehiago ikustera. Eta pasada txanda, dekan Joseba eman ba. Soro zabaltzeieria, zepikote dotoria, ara hor mendiren aita errez nabarmentzen baita. Da iskinak berriz ama, meritu latzak dazkana, berak egiten du lana, ta gero semiak fama. Eskubira, hemengo hauek guztira, azpeitira inoko gira, noizote da erretira, eguna argitzean, bai ez falta etxean. Hemengo ia gehienak ez esategatik denak, baina hoik ez dira problemak, goazen pixkat bera, eskailerak estera. Igotze kartulinagin, nola jasotzen duen fin, eta orain zure txanda, hasi batenak eman da. Hortzi zurkirgo intxada, hauekin zarata bada, bete dute autobusa, gaur ez daukate eskusa, ta hau ez da herri berria, det bigarren herria. Han askok naute begiko, Beñardo edo Luisito, ez dakit nun dauden baino, etorri dira onaino, eta hor familia, badute vigilia, Izeba eta Osama, orain arro daude ara, eta hor ikasle bat, hor galdurik erabat, honek pasatu du gaizkin, nun sartu degun ez dakik, mikroa ez da aizkora, gerturatu ahora. Igotze azelata, kartulina du galanta, bigarren ingo detela lehena ditudet horrela, eskolarteko batian tablatu honen gainean, 2000 urtian, jardu nintzen bertxotan, aspaldi nagiguntan,
baina ene ordudanik, gora nola indedanik, oain kantatzen dut errez, lehen oso aldrebez, ta alabe bigarren gaizki kantatu arren. Ordun urdangarin ezen nahi gaina etekin, ta gero mungiara, joan ginela ara. Igual gauzu bigarrena, baino ez zera txarrena, eta guk nahi irabazi, naizta oso ondo ez hasi, egingo dugu gora, badeguta danora, eta hortzan laukotea, hori ez da arlotea, hor dugu etorkizuna, ta hurrengo txapelduna, bukatzen hasi behar, igotzeko ordeia da. Hori altzan bazenua, bukatzearen keinua, gaur ondo egingo dugu, eta gauean zeru, gero eginda parranda, hemen denak dinbidan ba. Eta hau aldatxan da, hau bukatzen joan da, eta hurrengo arte.